txurrua nago mi salbatzea balik azkat, hobeto baino. Ni printzipioz nik gehauna da ni salbatzea joten ez. Ontxe, da hemendik aurrera nakor Leire eta Janinen aurrean nago. Alde batetik, Iran eta txurru ez ditu buta. Eta orduan ningot, aldeana, Iran eta txurru esateatzeko nominatua. Edo nahi nominatuko jate, berri esanteagatik eta betiko martxan jarraitzen den dutelako. Pues egia esan ez dakin noraterako den izendatua. Pues agian ni, agian Janire, ez dakit. Nakor nominazioetan, ez dut ikutuko. Gatzea eskit, Janire Leire da nakor, baina ezkere Leire da nakor ere ez dut nahi ikutu. Txurru ez dut ikutuko, ze txurrukin, eramaten egin zuzun do. Eta irantzu gure bai, txurru irantzu niretzako dia hola guantxe potentenetakoa. Izendapenetan, egia esan ez daukat deus garbi eta nik esan dut. Nik beti bihotzarekin jokatu dala hemen, eta hemendik aurrera ere horrela egingo dut. Eta, bai, jendeak agian estrategiak erabiltzen ditu hemen alik eta denbora gehien egoteko, baina nik hori ez dut egingo. Ni bakit nor nahi duan nominatu eta nor ez. Eta eurak nominatzen baute pertsona bat nik ez duana nahi, nik barkatu baina ez dion nominatuko. Ez dakit nominazioetan zer ingo duan. Ez dakit.